Laboral kutxarekin egizu nahi duzuna, bazatoz? Bidaia mundiala. Guztiari bai, noski. Nire pisu berrian, lasai. Kuadrilla, gaur parranda. Kapritxo ederra. Go, badakizu zer nahi duzun eta lortzen lagunduko dizugu. Laboral kutxa, bada beste modu bat. Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora, gaur uztailak 22 astelena elkarrizketa bakarra izango dugu. Duela aste batzuk komentatu genuen bezala, jada Herriberriko antzerki jaialdia hasi da. Eta bihar izango den antzezlanaren inguruan hitz egiteko Itziar Manero izango dugu. Obraren zuzendaria eta aktorea dena. Obra Memoria izena dauka eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina honekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Larunbatean Lizarrako Los Llanos kulturetxean kontzertua egongo da. Jokin Pinatxok pentsalari azkearen profila du. Sortzailea, divertigarria, asmo handiko arlo artistikoan, lasaia eta atsegina arlo pertsonalean. Janus Lester musika bidaia bat da, eta kapitainaren txanoarekin eta banda handiarekin itsasontzi bateko dantza pistan jarriko da Jokin Pinatxo. Uztailaren 27an iluntzeko 9:00 Lizarrako kulturetxean. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1913 urtean, parlamentarismoa ez zela nahikoa langileak babesteko esan zuen hitzaldi batean Rosa Luxemburgek. Urte batzuk geroago, 1926an, hegazkin frankistek Otxandio ametraiatu eta bombardatu zuen Santamainak ospatzen ari zirela. Egun berean baina 1954 urtean nazioarteko diru funtsa eta munduko bankua sortzea onartu zuten. Eta bukatzeko 1989 urtean desastre hutsa izango zen Woodstock 89 jaialdia hasi zen New Yorken. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian Bidenek utzi egin du. Ameriketako Estatu Batuetako presidente eta hautagai demokratak presioi amoreman eta uko egin dio berra hautaketari. Kamala Harrisen alternatiba gisa proposatu du, baina hainbat gobernadore ere aurkeztu dira. Alderdi demokratak hilabete du orain Donald Trumpen aurka nor arituko den aukeratzeko. Argazki nagusian, espaloiak eta balkoi beteak Santiago kalean, desfileaz gozatzeko. Titularrean, karrozek Elizondo hartzen dute. Goiko berrian, beste eraso bat izateko arrisku handia matxismoaren 36 biktimentzat Nafarroan. Hori koloreko berrietan, alde batetik, Osasunak 5 milioi baztertu ditu David Garziagatik. Beste alde batetik, Pogazarako 3. bira. Bukatzeko Nafarren egunak eta orduak joku olimpikoetan. Diario Navarraren titular nagusian Joe Bidenek bere alderdiaren presioari amore eman dio eta presidente izateari uko egin dio. Hautagai demokrata Kamala Harris presidente ordea izatea babestu du. Argazki nagusian Ezkabako gotorlekua eta honek estaltzen dituen landare estalkia kiskaita. Titularrean Sua San Cristobal gotorlekuan. Abandonatutako gotorlekuan piztutako sute bat ikertzen ari dira. Landarediari bakarrik eragin ziona. Goiko argazkian Baztandarren biltzarra dugu. Honen berrian baztan buru belarri Baztandarren biltzarrean.
Eskuineko berrietan, alde batetik, Nafarroako ikasleen Espainiako batez bestekoak baino gehiago jokatzen dute diruagatik. Beste alde batetik, Iker Muñozen hitzak ditugu. Osasunako etorkizuneko kapitaina izatea gustatuko litzaidake. Azkenik Alberto Munarrizen hitzetan, jokoak kudeatzeko lehiarik zaiena dira. Gara egunkariaren titular nagusian, Bidenek erretiroa hartu du eta Harris Trumpi irabazteko prest agertu da. Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak azken asteetako presioi men egin die eta lasterketa utzi du azaroan berriro hautatua izateko. Donald Trumpen garaipena saihesteko Kamala Harris presidenteordeari babesa eman dio. Argazki nagusian, Joe Biden Ameriketako Estatu Batuetako presidentea eta Kamala Harris presidenteordea etxe zurian. Beheko berrietan, alde batetik, Iker Bizkarguneagaren erreportajea dugu. Green Deal, estalki bat industria militarra hornitzeko. Beste alde batetik, Turreko tronua bikain konkistatu du Pogakarrek 3. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, Koldo Martinezen hitzetan, aniztasuna da UPNeri gustatzen ez zaiona. Protokoloak ahalbidetzen ote duen halako elementuak erakustea jakin nahi du UPNek joan den uztailaren 11an Koldo Martinez Geroabaiko zinegotziak zezenketetara eraman zuen abaniko koloreanitza dela eta. Udaleko eledunen batzarra biltzeko eskaera egin du UPNek gaia azter dadin. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, astelena udako giro eguzkitsua nagusituko da. Hori bai, egunaren hasieran lainogune batzuk agertuko dira. Iparraldean aurreko eguneko behe-odeien hondar batzuk ere bai. Goiza aurrera joan ahala, hodeiak gutxituz joango dira eta temperaturak gora egingo du. Barnealdeko temperatura maksimoak nabarmen igoko dira, baina ez du berorik egingo. Altuenak 25 edo 26 gradu ingurukoak izango dira. Ebro bailaran 30 graduren bueltan. Kostaldeko temperatura maksimoak 23 gradu igoko dira. Arratsaldean ipar ekialdeko haizea ibiliko da. Asteartean temperatura maksimoak igoko dira berriro eta barnealdean 30 gradu ingurukoak izango dira. Erribera aldeko zenbait tokitan 35 graduren bueltan. Kostaldeko temperatura altuenak 25 gradukoak izango dira. Eguzkia jaun eta jabe izango da eta egunaren amaieran Kantauri isurialdean behe-hodei batzuk agertuko diren arren, ordu askotan giro eguzkitsuaz gozatzeko aukera izango dugu. Arratsaldean haizea iparraldetik finkatu eta indartu egingo da. Vale. Bueno, esan bezala oraingoan Itziar Manerorekin egongo gara. Kaixo, zer moduz? Kaixo. Bueno, bihar antzeztuko duzu Herriberriko jaialdian, ezta, memoria obrarekin. Baina, bueno, horrekin sartu baino lehen, jada izan genuen Ana Pikaza Herriberriko jaialdia aurkezteko. Baina azaldu dezakezu modu laburrean horrelako gogoratzearren, zertan datza jaialdia, noiztik nora egingo da? Bai, Herriberriko jaialdiak, 25 urte betetzen ditu aurten, orduan jaialdi mitikoa da, ez? Egia da ni pertsona, naizela inoiz egon, bai egon naiz Herriberrin, bere gazteluan eta horrela, baina festivalean naiz inoiz egon, baina gogo asko ditut jaialdi honetan egoteko, uste dut hasi zela orain dela egun batzuk, eta abuztu hasieran, ez, amaitzen dela. Uste dut, eta bai, eta ilusio handia egite dit, gainera Ana Pikaza eta Maria Goirizelaia bere programadorak niri asko gustatzen zaizkit, beraiek, bai aktore, sortzaile, zuzendari moduan, orduan ilusio handia egiten dit hemen egoteak. Eta jaialdi moduan oso indartsua dela esango zenuke? Nik uste dut baietz. Nik uste dut baietz egia esan, ez bakarrik Nafarroa edo Euskal Herri mailan, baizik eta
estatu mailan baita ere Oliteko jaialdiari buruz nik asko entzun dut, udako jaialdi, ez? Udako jaialdien artean como potentenetarikoen artean egia esan. Ze, klaro, uste dut 27 obra daudela, ez? Bai. Eta, igual, herri ez hain handia izateko edo ez izateko Claro. hiri bat oso potentea dela esango du. Bai, eta gainera ekartzen dituztela leku oso ezberdinetatik, mota ezberdinetako, eta normalean asko kostatzen da hiriburuetan, asko kostatzen da batzutan Madriletik horrelako edo beste provintzia batzuetatik horrelako antzeslanak ekartzea, eta oraindik gehiago hiriburu bat ez baldin bazara, ez? Como herri txikiago bat baldin bazara. Hori, zure ibilbidean bizka bat murgiltzeko, nor da Itziar Manero? Itziar Manero nire burua aurkeztuko nuke aktore bezala, baina sorkuntza interesatzen zaion aktore bat bezala, ez? Egia da aktore ikasketak hartu nituela, baina nire eskolan aktore sortzaile figura hori nahiko lantzen genuen, ez? Eta nola nik ez dut dramaturgia ikasi adibidez, ez dut zuzendaritza eszenikoa ikasi, edo gutxi, baina nola aktore moduan eta aktore bezala dituzun tresnekin nola baita ere sor dezakezun, ez? Orduan asko interesatzen zait hori aktore lana, nahastea batzuetan baita ere sorkuntza lanarekin. Orduan batzuetan sortzen duen aktorea, esango nuke naizela. Eta noiz hasi zinen mundu honetan eta zergatik interesatzen zitzaizun lan hori edo? Egia da txikitatik asko gustatu zitzaidala antzestea, txikian nintzenean joaten nintzen tipiko umen antzerki tailerretara eta horrela. Baina egia da gero nola nire familian ez zegoen artistarik eta hurbil ez nuen artistarik, 17 urterekin aukeratu behar duzunen horze karrera egin, ez dakit nuen aukera bezala ikusten ez, orduan zuzenbide ikasten hasi nintzen, eta aldi berean antzerkian tailerrak egiten. Eta orduan zuzenbide ikasten egon bitartean erabaki nuen karrera amaitzean joango nintzela profesionalki antzerkia ikastera. Eta karrera amaitu nuen, eta hasi nintzen antzerkia ikasten, eta gero zortea eukin nuen, zeren lehenengo urtean antzerki konpainia batek hartu ninduen, orduan hori oso guai egon zen, zeren hori antzerki eskolan nengoela oraindik aukera eukin nuen profesionalki aritzeko, eta horrela baita ere ikasteko, modu profesional batean. Beraz, heldutasun puntu batekin hasi zinen ikasten, eta zer izan zen zailena? Zer izan den zailena? Egia esan, profesionetan esango nuke ikastea oso politia da, zeren baita ere antzerki ikasten dugun denok benetan desio dugulako da. Orduan egia da, desafio asko ekartzen dituela, baino aldi berean gustoz egiten dituzula, ez? Esango nuke zailena, profesionena datorrela gero, ikasketak eta gero, ez? Antzerki eskolan asko disfrutatzen duzu eta baina egia da gero lan mundua oso desorekatua dago, dauden antzerkian lan egin edo, arteetan lan egin nahi duen jende guztiaren artean eta zer den benetan sektoreak eskaintzen dituen lan kopuruak, ez? Orduan ikuste gero zailena profesioan dagoela fedea mantentzea, denbora osoan aktibo egotea, behera ez etortzea. Orduan uste dut gero zailena ez dela profesioa enzi, ez dela erreza, eta batez ere sortzailea zarenan egia da lan gogorra dela, sortzailea izatea, aktore lana ere ez da erreza, baina nik esango nuke zailena dela erresistentzia hori. Mantentzea askotan oztopo asko jartzen dizkizutelako bidean edo ez da profesio erraz bat. Bertigo puntu bat duela esango zen. Bai. Ez da lan egonkorra. Claro, ez, argi eduki behar dezu, artearen munduan lan egin nahi badezu, kenduta irakaskuntzan ez bazara sartzen,
azken batean beti egongo dela incertidumbre bat, proiektuka lan egiten duzu. Orduan nik ez dakit, ni dakit orain urrengo urtean eukiko dudan lana, baina ez dakit hemendik urte betera zer lan eukiko dudan, ez? Orduan jakin behar duzu horretan mugitzen, jende guztia ez dela erresa. Edo askotan gora berak dituzula, ez? Nik bai ikasi nuenetik, bai, como que naizela geratu, beste lan batzuk ere euki ditut, antzerkiarekin lotuta ez zeudenak, baino hori dela, como que da incertidumbre oso handia beste dezein sektorerekin konparatzen baduzu, bai, eta prekaritate handia dagoela, baita ere. Eta etorkizunean, aktore edo sortzaile moduan ikusten duzu zure burua, edo ere ez duzu baztertzen zuzenbidean lan egitea? Egia da zuzenbidea nahiko baztertuta daukadala. Amaitu nun giza eskubideen master bat egin nun, eta asko gustatu zait zuzenbidea ikastea, baina egia da oso sartuta nagoela ja honetan, oraintxe bertan baita ere aktore bezala rodajeetan sartuta nago, eta asko gustatzen zait, antzerkia egitea ere asko gustatzen zait, eta uste dut oraintxe bertan horretan jarraituko dudala. Eta zein izan da zure ibilbide profesionala mundu honetan? Izan zen hori, antzerki eskolan nengoela, hasi nintzen La Tristura, antzerki konpainiarekin lanean, justoko bertako zuzendari bat itsasoarena dela, Naparra dela, Tafaiakoa. Eta beraiek hartu ninduten lanean, eta hori aukera oso handia izan zen, zeren ikusi nun sorkuntza prozesu bat hasieratik, antzeslanak gurekin batera idatzi zutelako, pertsonaia gugan oinarrituta daude, estatu osotik giratu gendun, baita Europatik ere, eta beraiekin lanean nengoela hartu ninduen Valentziako beste konpainia batek, Pont Flotant, deitzen dena, Oliten egon ziela aurreko urtean, uste dute orain dela 2 urte, eta gero hasi nintzen baita ere nire lagunekin taldean lehenengo 7 pertsonako kolektibo baten, eta gero beste kide batekin sorkuntza propioak egiten. Orduan horra hasi nintzen antzerki obra ezberdinekin elkarrekin lanean, eta gero bai hasi nintzen orain dela urte batzuk baita ere rodajetan lanean. Lehenengo Días Mejores seriarekin, gero Itxaso, EITBek euskeraz grabatuta dagoena, eta Las chicas están bien, pelikula, eta hori esango nuke pixka bat, antzerkian aktore bezala hasi, gero baita ere sorkuntzan hasi lehenengo taldeka eta gero individualki, eta gero baita ere hori aktore lanetan, rodaje, grabaketetan. Eta ezberdintasun handia nabaritzen duzu antzerkia eta pantailako rodaje horien artean? Pixka bat egia da, biek daudela oso oinarrituta taldeko lanean, batzutan audiovisuala ikusten delako ez, edo nik behintzat kanpotik baneukan aurre iritzi hori lan individualagoa zela, baino ez. Egia da, biak direla oso taldeko lana, eta badago zerbait azkenan interpretatzen ari zarela baita ere, ez? Eta kodigoak audiovisualean aldatu aldira, baina antzerkian baita ere, depende ze antzerki mota egiten duzun, asko aldatzen dira kodigoak. Baina egia da batez ere asko nabaritzen dudala, antzerkian asko entxaiatzen dela. Antzerkian adibidez, hilabete eta erdi antzeslan bat entxaiatzen, ez? Eta gero funtzio askotan errepikatzen duzu. Eta audiovisuala gehiago da gutxi entxaiatzea, pixka bat entxaiatu bai, baina prestatzea zure gorputza, zure burua, zure emozioak, gero toma on bat lortzeko. Zeren azken batean funtzioak 10 funtzio ukial dituzu eta denak izan behar dira, denak egon behar dira fresko, denak egon behar dira ondo edo bueno, denak izango dira publikoarekin konpartituak, eta audiovisualetan ez toma bat bakarrik izango da konpartitua publikoarekin, ez? Orduan gehiago errepikapena baino, gehiago dela toma bakoitza ere da ariketa bat toma ona lortzeko, ez? Orduan gehiago da momentuko brillo hori lortzea, bai. Taula gainean presioa handiagoa da, hor zaude ez dago tomari. Ja, nik esango nuke baietz, Egia da grabaketetan batez ere proiektu berri bateko lehenengo grabaketa eguna denean ere nahiko urduri egoten zara, eta gero egia da audiovisualak, antzerkiak baino
proiekzio handiagoa daukala, ez? Azkenan jende gehiagorekin konpartitzen dela. Gehiago plataformetan gaur egun, ez? Edo, bueno, zineman baita ere, baina batez ere plataformetan jende askori iristen zaio, orduan baita ere esposizioa handiagoa da. Orduan baita ere, adibidez, La Chicas Están Bien pelikula estrenatu genuena, nik inoiz denuela protagonista bezala pelikula bat aurkeztu, ez da serie bat, bai sentitu nuen, ostras, nire lana egin dana dago, baina ze urduri nagoen konpartitze honekin, ez? Baina antzerkia egia da, guau, osea, eszenatokira irten baino lehenagoko momentu horiek oso... Bai, eske zuk esaten dezuna, ez? Ez dago errepikapenik, hor dago publikoa ja, egunero publiko berria da, ez dakite zer obrari buruz, eta gehiago memorian adibidez, lehenengo aldia dela ni bakarrik nagoela eszenatokian, orduan como oraindik bai, fuerteagoa da. Eta zer da gehien gustatzen zaizuna? Ezingo nuke aukeratu, bai, ez biak oso gustoko ditut, egia esan zeren grabaketa munduan hori 3 urte daramatzat, baina asko ari zait gustatzen, baina antzerkia eske ez diot utzi nahi egiteari, ez da ere. Eta lehen aipatu zu itsaso telesaila, klaro hori Netflixen dago. Nola da ikustea zure burua horrelako plataforma batean? Egia da, ja itsasorekin gertatu zenean, ja baneukan Días Mejores izan zen grabatu nuen lehenengo telesaila, Prime Video bota zutena, eta hori izan zen nire lehenengo esperientzia horrelako. Eta egia da fuerte izan zela baita, zaren behitu pertsonaia txikia daukadala, etzela izan La Chicas Están Bien bezalako, ez dakit, pixu handiagoa nabaritzen dezula, baina bai, ostras, bapatean, klaro, nik urtean eramatzen antzerkia egiten, baina bapatean konturatzen zara, jende askoz gehiagoari dela telesaila hau ikusten, zuk urteetan zehar egin duzun antzerkia baino, ez? Oso fuertea dela bapatean edozeinek ikusten zaituela bere etxean. Osa, lagunek idazten ziaten jende ezaguna bat, bizto no seke, eta eta errepente ikusten zure lagun min bat, itzi harremenago zu ikusten, oso fuertea da. Bai, oso fuertea da, oraindik enago guztiz ohituta, egia esan, ez. Igual ikusten duzu hori baloratzen dela gehiago antzerkia baino. Bai, eta pena bada egia esan zeren antzerkia egitak meritu handia dauka, baina zentzu askotan eta bai uste dut nola antzerkia azken batean arte pobreagoa den ekonomikoki audiovisuala baino, bai askotan sartzen garenean izkera igual edo ez dakit logika kapitalista hauetan, ez? Nun arrakasta ikusten den famaren arabera, zerbaitek ematen dizun ospearen arabera, edota zerbaitek ematen dizun diruaren tekin ekonomikoaren arabera, antzerkiak ez dizu ez da ospe handirik emango, edo behintzat ospe antzerkiaren bidez lortzen duten pertsonak dira urte askotako karrera, eduki duterak, baina urte askotakoak, eta etekin ekonomiko askorik ez dizu emango audiovisualetan bezala, ez zara beratxe egingo antzerkiarekin, ez? Bai bizi zaitezke horretaz, desde luego, baina ez zara beratxe egingo. Orduan nire askotan rabia asko ematen dit, zeren gauza batek daukan balio artistikoa, eta meritu artistikoa, eta balio artistikoa, eta beste gauza bat da, horrek eman aldizun ospea edo hori, edo dirua, eta bi gauza horiek nazten direnan pena mateitegia esan. Nire ematen dit sensazioa aktoreak ez dakit balio handiagoa ematen diozuela antzerkiari, ez dakit atzean dagoen lanagatik, edo ez dakit modu batean romantizatuagoa dagoela. Bai uste romantizatuagoa dagoela, azken batean egia da zinema adibidez arte berria dela, osea arte bezala zer ditu, 100 urte, baina gutxi. Ez, audiovisuala arte berriagoa da, ez, eta azkenan antzerkia, gizakiak dara antzerkia egiten, antzinako Greziatik, milaka eta milaka urte dara matzago antzerkia egiten, orduan, normala da pixka bat erromantizatuta egotea baita ere askotan antzerkia egiten duen jendeak pasioagatik egiten du, ez? Berriz lana da, ez dugu ez da ere prekarietate romantizismoarekin lotuko, baina egia da, bai, antzerkia eta gehien bat sorkuntza lanak direnak, ez produktoral handi batek eramaten dituenak, egiten dituzu benetan pasioz, maitasunez, eta baita ere badauka zerbait romantikoa, ez? Badauka ritual
gauza bat, como que ni konbokatzen ditut ezagutzen ez ditudan 100-200 pertsona leku baten, eta ni ateratzen naiz hor, ritual hori egitera ez, eta kontaktua zuzena da, eske bertakoa da ez, eta pertsona horiek beraien etxetatik irten behar dira, beraien gorputza eraman behar dute leku batera, eta ezagutzen ez dudan jendearekin como ritual moduko da, ez? Momentuan gertatzen dena, gero ahaztu egingo dena, porque pelikula batera itzulia zara nahi duzunean, baino hau da momentu baten gertatuko den zerbait, ez? Eta momentu horretan bakarrik gertatuko da. Orduan egia da, jo, badaukala balio super berezi bat, ez dut izut, urduri jartzen zara, askotan baita ere kondizioak askoz txarragoak dira, zeren telesail bat egiten zodenean zure bila joaten dira kotxean, como que oso ondo dirua dagoenean normalean como que oso ondo tratatzen zaituzte, eta ostra, antzerkia da como fuerteagoa da horretan, zeren naiz eta kondiziorik onenetan ere edo aktore bat gaixorik dago eta horrukiko duzu funtzioa egiten, funtzioak ez dira kantzelatzen aktore bat gaixorik dagoelako edo nekatuta dagoelako edo zerbait oso fuertea gertatu bat zaio, ez? Orduan esken funtzio bat kantzelatzeko. Orduan oso, bai, esken meritu handiko lana da. Bitxia, sortatu zaite esan duzuna, ez dut inoiz planteatu, ikusleak egiten duen esfortzua edo antzerki batera joateko. Ze, etxean bizten duzu telebista eta ikusten duzu, ez duzu esfortzu hori egiten bertara joateko edo. Claro. Eta baita ere emozio hori, como que egia da, alegin hori egiten dela, ez? Zineman egiten den bezala, ez? Horregatik dela ingarrantzitsua zinema aretoak eukitza, ez delako berdin zinema areto baten pelikula bat ikustea edo zure etxean ikustea eta pauseri eman alizatea eta playri eta como que ez da bat ere berdina, nola iristen zaizun lan artistikoa, ze atentzio lortzen den horrekin, eta antzerkian egia da, alegin bat badagoela, baina gero baitaren nire ustez lortzen dezun zinemak egin alditu gauza batzuk, antzerkiak ezin dituenak egin baita ere, ez da bat ere gutxi estea, ni zinema asko maite dut. Baina egia da, como que, ostras, zu egotea hor, pertsonan ikusten, nik ikusle bezala ere oso gustoko ditut biak, ez? Baina egia da antzerkiak badaukala zerbait oso satisfaktorioa da baita ere, ez? Hor pertsonan egotea, esperientzia hori bizitzen, nik uste. Eta egun, ze lekua dauka zure lanak, zure bizitzan? Dena egia da nire harreman afektiboak asko zaintzen saiatzen naizela, baino, eta nire bizitza pertsonala baita ere, baino, ostras, egia da, como que lan honetan sartuta zaudenean, como zure denbora asko eramaten duela, energia asko, ni oso maite mindutan nago gainera nire lanbidea, sortea daukat horretara dedikatu ahal naizela, orduan egia da oso handia, gehien kostatzen zaidan egia esan da deskonektatzea lanetik, ez? Bai burua, baina baita ere azkenan bidaian zaudelako, como que bai, oso pixu handia, bai. Igual hori ere da asko gustatzen zaizulako. Claro. Horregatik, askotan baita ere oporretan zaudela eta batzutan zure buruari esan behar diozula, jazta, utzi mesedez lanan pentsatzeari, porque bai zure pasioa da eta asko maite duzu, baino arrisku hori ere badauka, ez? Como que lana dela, eta jakin behar duzula deskonektatzen, eta ja de por si, ja lan bat dela en si, naiz eta zuk deskonektatu nahi izan asko eskatzen dizutela, mugikorrera zaude azkenean, como que konektatuta bai alde askotatik, eta bai. Hori da teknologien puntu txarra. Bai, egutegiak, ordutegiak, errespetatzea, bai. Eta hasi zinenean, klaro, zure ikasketak, aurreko ikasketak egin ostean, pixkat apostuak entzenuen mundu honekiko. Eta imaginatzen zenuen gaur egun horrela egotea? Egia da, uste dut honek egin didala, antzerkia ikastera joan nintzela espektatiba handirik gabe. Oso orainarekin loturiko espektatibekin. Gaina goratze dut, esan nula urte bete jango naiz, Madrilera lanean egon nintzen dirua
aurrezteko beka bat eskatu nun, baita ere, eta urte beterako joango naiz probatzeko. Eta gero urte bete horretan izan zen, guau, hau amaitu behar dut. Eta gero izan zen geroz eta gehiago maite mintzea, baina nintzen hasi antzerkia ikasten, ez da antzerkian lanean, espektatiba batzuekin, askotan oso, igual batzutan inkluso toksikoak izan daitezkenak edo frustranteak baita ere, espektatiba batzuekin de zer den, ez, lortuko dut, hau, baizik eta izan zen, nola gustatzen zaidan hau, eta azkenan gero gurpila doala orainarekin oso lotuta. Egia esan, nuen asko pentsatzen zer etorriko zen gero, baizik eta momentuan hori egin nahi nuela, eta jazta. Disfrutatu eta jazta. Bai. Eta, esan bezala, bihar zure obra antzeztuko duzu Memoria izenekoa, herri berrin. Eta gainera, zuzendari moduan ere zaude obra honetan, ezta? Eta nola egiten duzu biak parekatzeko? Aldudan bezala, egia da, nahiz eta zuzendari eta aktorea izan eta sortzaile eta talde bat izan dudala, ordan taldeko lana izan dela baita ere, baina egia da azkenan zure proiektua dela, eta ardura asko daukazula bizkarren gainean. Lehenengo lana da bakarka egiten dudala, nire proiektu propioa dela, lehenengo aldia da eszenatokian, bakarrik nagoela, lehenengo aldia da produkzio osoan nik bakarrik eramaten dudala. Orduan izan da egia esan oso bidaia fuertea, oso intentsoa, egia da gero oso gauza politiak ekarri dizkidala, ez? Uste dut baita ere maitasunetik egindako lana delako, desiotik, baina egia da oso bidaia fuertea izan dela, lehenengo aldi pila bat. Baina egia da oso pozik nagoela azkenean hori, gauza oso politiak ari dizkidala ekartzen, egin nuen taldearekin oso eskerroneko sentitzen naiz, eta asko ikasi dudala. Ez, bai, izan da, funtzio bakoitza, bolo bakoitza, entxeguak, residentzia artistikoak, dena da, venga, beste pausu bat, eta ikasi dudana, increíble. Eta esango zenuke zure burua gehiago exigitzen duzula zuzendari moduan zaudelako? Esan nahi dut, igual, zuzendari moduan daukazu ideia bat, igual, antzerkia izan behar da horrela, ez? Eta agian beste pertsona bati transmititzeko zailagoa da, baina zu zarenean igual autoexigentzia handiagoa da. Nik ja autoexigentzia oso handia daukat, oso handia, eta ja aktore bezala ja ere oso autoexigentea naiz, baina ostras, sentimendu hau daukasunean zure sorkuntza lana dena, azkenan lan hori existitzen da zugatik. Osea, ez? Orduan, zuri tokatzen zaizu lan hori, zuk sinisten dezu zure lanean, baina diru laguntza bat lortzeko, ez? Azaltzea zure lana, bestegi iritsi ahal izatea, gero boloak lortzeko, gero funtzio bakoitzan dituzun publiko berria, ez? Autoexigentzia pila bat igotzen da, zuzendari bezala baita ere, taldeko gestioak, taldean harmonia egotea, niretzako oso garrantzitsua zen mundu guztia ondo sentitzea, adibidez, ez? Sorkuntza eta baita ere jira prozesuan, ni nahi nuen mundu guztia zainduta egotea, eta hori azkenan beste ardura bat da, zuzendari bezala daukazuna. Eta gaina kasu honetan, zuzendari bakarra izatea, zu bakarri daukazula, orduan, bai, autoexigentzia oso altua. Orain ja, denbora bat daramagu biran eta badoa lasaitzen noa, baina izan da, gauza asko, bai. Eta noiz jaio zen Memoria eta nola izan da prozesua? Bai, Memoria orain dela nahiko urte jaio zen lehenengo, esan dezagun, lehenengo hazitik, sorkuntza hazitik, hasi zela nire amonari hasi nintzen elkarrizketa batzuk egiten, lehenengo pixka bat, nahi nuen pixka bat memoria historikoari buruzko galdera batzuk egin, bere generazioari, 30. hamarkadan jaiotako generazioari lotuta, baina genero ikuspuntu batetik, ez? Emakume eta batez ere zainketa lanetan, bere bizitza zainketa lanetara dedikatu dion emakume baten
ikuspuntutik, baina gero pasatu zen nire amona hasi zela memoria galtzen. Orduan hor hasi zen beste elkarrizketa prozesu bat zela nire amonaren memoria erregistratu nahian, ez? Memoria hau ez dadila galdu, ja, como modu pertsonalago baten. Orduan hor, iruditu zitzaidan, ni lehenengo elkarrizketak hasi nintzen egiteagatik, baina gero bai ja proposatu nion amonari, pentsatzen un antzeslan polit bat egona zela honen atzean, eta ja amonari proposatu nion, bera prest egon zen, eta gero bai joan da, hori, pixkanaka, neurologo bati elkarrizketak baita ere, pertsona nagusien zainketa lan egiten duten profesionalei elkarrizketak, nire testu propioak nahaztuz, entxegu geletako lana, eta horrela pixkanaka, orain dela ia 2 urte, estrenatu genuen antzeslana sortu arte bai. Beraz, zerbait profesionala izan behar zen, baina azkenean zerbait pertsonala bilakatu da. Bai, azken batean niretzako bai egia da, beti gai pertsonalekin lan egitea oso exigentea izan daiteke, emozionalki, baina egia da, batzutan badagoela, sortzaile bezala, artista bezala, bizitza pertsonalean gertatzen zaizkizun gauza batzuei buruz galdetzeko beharra dagoela, ez? Azken batean, ia abesti guztiak, komposizio musikal guztiak, ia poema guztiak, novelak, pelikulak, artelanak, askotan, fijatzen bazara azkenean, bizitza pertsonaletatik ateratako esperientzietan oinarrituta daude, ez da normala da, zeren azkenean bizitzan bizi duzunak askotan hor dago, zuk hortik sortzen zaizkizu galderak, hortik sortzen zaizu, hau da igual, nik eszenatoki baten, momentu honetan, nire bizitzako momentu honetan, konpartitu nahi dudana, orduan, artea eta bizitza niretzako oso lotuta daude. Orduan modu normal baten sortu zen hau, nire ustez lan pertsonal bat, lan profesional bat izatea baita ere. Eta gogorra egin zaizu, azkenean ez da gai erraz bat, eta behinira berriz bizitzea. Bai. Ez dakit gogorra bai exigentea, emozionalki, baina gogorra enuke esango ez da ere, zeren baitaren ere ustez nien nago baitere adoz gauza horrekin deke artea egiteko sufritu egin behar dela eta interpretatzeko sufritu egin behar dela, ez? Baina bai batzutan, preokupatzen zaizkigun gaiei buruz hitz egin nahi badugu, badago konpromiso emozional bat horrekin. Baina beti saiatu naiz, desde logo lehenengoan nire amona zainduz, eta gero baitaren nire burua zainduz, eta azkenean antzeslana gehiago bihurtu da, eta baita ere publikoarekin konpartitu dudanetik, baita ere iritsi zaidana, balsamo bat bezala gehiago, ez? Hau gertatzen da, gai tristea da, baina aldi berean nola bilatu aldugu honetan konsuelo bat, ez? Konsuelo bat, balsamo bat, ez? Bai, askotan zerbait gertatzen zaigunean ere eta konpartitzen dugunean, ere konsuelo bat izaten da, ez? Ulertua sentitza zure burua. Orduan antzeslana gehiago enfokatu dut, modu askotan enfokatu daiteke, baina nire gehiago joan da hori, gehiago izatea lastan bat, bezala. Balsamo bat, bai. Eta esan duzu, duela 2 urte estrenatu zela, eta nora izan da harrera edo feedback hori? Egia esan oso polita, estrenatu genuen, oraindik 2 urtetara ez da iritsi, udazkenean, 2022ko udazkenean estrenatu genuelako, baina egia da leku super desberdinetan egin dugu, antzoki handiagoetan, txikiagoetan, publikoz ezberdinarekin, Euskal Herria, baina Euskal Herritik kanpo, hegoaldera Tenerifen, leku oso ezberdinetan, baina egia da nik uste, naiz eta gai pertsonala izan oso gai unibertsala da, ez? Askotan iruditzen zaigu zerbait pertsonalari buruz ari garela hitz egiten, baina benetan askotan gai kolektiboak dira. Esperientzia pertsonal baten bidez oso unibertsala den zerbait eta hitz egiten ari zara. Eta nik uste jende askok daukala memoria galtzen ari den pertsona bat bere familian, pertsona nagusi bat,
Eta baita ere, como que amona eta biloben arteko harreman hori ere oso unibertsala dela, ez? Maitasun hori, ordan uste dut, como que oso erresa dela, eta gertatzen dela baita ere jendeak, bai, como que jendea identifikatuta sentitza. Ordan egia da ere antzeslan batzuei gehiago iritsiko zaie eta beste batzuei gutxiago, baina orokorrean egia da como que eskerronekoa dela egitea. Eta, bueno, bihar egongo zara Erriberriko jauregian, ez da, ze ordutan? Gaueko 9:00 egongo gara. Patio de la Morera, deitzen den leku baten, como horrela patio txiki bat, jauregi barrukoa, oso polita egia esan, eta bai, sarrera librea da, gonbidapenak hartu aldira eno zentrum, deitzen den zentro baten, Erriberrin, edo eta bestela baita ere sarreran, egongo dira, hasiki hori, sarrera librea da, nahi duena etortzeko. Eta ja, bukatzeko Itziar, zein da, zer da espero duzuna biharko egunaz? Ba, bueno, lehenengo espero dut, muntaketa egun espero dut ez oso gogorra. Bai, zeren lehenengo aldia bere antzeslan egiten dugula kanpoan, normalean leku itxietan egin dugulako, leku oso ezberdinetan egin dugu, baina leku itxitan. Ordan, bueno, bertzelan ikusten den kanpoan ez, eguneko argiarekin, baina uste polita izango dela, egia esan, como que olako gaztelu baten, antzinako gaztelu baten egitea, olako hainbeste historia daukan leku baten, uste dut lekua nahiko intimoa dela. Ordan, nik espero dudana da, datorren jendeari obra iristeak. Bai, espero dut como konexio hori iristea, eta bai, ojala funtzio polita izatea, zentzu horretan, como que publikoari iriste mazaio, ni edo behintzat batzuei ja como que konektatzea lortzen bade, ja ni postik. Bueno, Itziar, mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta, bueno, zer moduz baten den bihar. Bai, mila esker zuei. Gaurkoz, hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Laboral kutxarekin egizu nahi duzuna, bazatoz? Bidaia mundiala. Guztiari bai, noski. Nire pisu berrian, lasai. Kuadrilla, gaur parranda. Kapritxo ederra. Go, badakizu zer nahi duzun eta lortzen lagunduko dizugu. Laboral kutxa, bada beste modu bat.